ikasleekin lan egiteko erabiltzen dugun tresna da Google Classroom. Bai? Ikusten denez, Google Classroomek aukera ematen du Gmeeten bitartez komunikazio sinkronoa edukitzeko. Bai? Eta Google Classroomek berak ere aukera ematen du komunikazio asinkronoa mantentzeko ikasleekin. Bai? Esan bezala, erronkaka dago antolatuta, eta erronka bakoitzak dauka beste azpi antolaketa bat, bai? Bueno, batetik erronka bera, eta kasu honetan komunikazioa norabide bakarrekoa irakasleak ikaslearekin, baina gero erronkaren entrega egiteko ikasleak ere badauka bere lekutxoa, bai? Hemen ikusten denez, esleitutako ikasle kopurua azalduko litzateke, zenbatek entregatu duen, eta lana berrikusteko aukera eskaintzen du. Ikusten denez, ikasleak entregatutako lana baloratu dezake, eta inkluso lana ikasleari itzultzeko aukera ematen du, eta zuzenketa egiteko ere aukera eskaintzen du. Google Classroom hau ere ikasle guztiekin partekatzen da, bai? Eta inkluso banaka agindu beharko balitzaio ikasleren bati edo beste bati ariketa bat egiteko edo entrega bat egiteko aukera egon daiteke hautatzeko daukagun ikaslea edo zuzentzen gatzaizkion ikasle. Irudian ikus daitekeenez, erronkak edo ikasgelak antolatzeko modua izaten da lehenengo zikloaren izena edo nomenklatura, gero modulua, moduluak bakarka ongo balira, gero erronka zenbakia eta gero erronkaren izena. Erronkaren entrega, ikusi dugu, eta ondoren errekuperazioa baliabideak eta ariketak egon daitezke egoten dira. Bai? Hemen ikusten dugunez, ariketak ere entregatu behar direnez, horrela saltzen dira, berrikusi lana eta edonola ere txantilloia Google Forms bat denez, Google Forms horren emaitza jasotzen da kalkulo horri batean.